Abanka. Bai, egunon, egia esan oin arte ondo nahitu naiz, negu politia indet, entrenatuen arabera, desinte entrenatu dut, ondo entrenatu dut, eta hoxe, ikusten bezala ondo hasi gara temporada. Garaipen honek konfiantza asko mateit joango lasterketak hartzeko, eta gaurkoa zen mozkutan. Eta urroitzukoa lasterketa nahiko azkarra izan zen, ze hauain esprintean nahiko ondo modatzen etxea, ez? Bai, nahiko azkarra naiz, oin arte nahiko azkarra izan naiz beti, eta urritxun 15eko grupo batean aia ginen ez, aukera ikusten nun, esprintatzeko aukera ikusten nun, eta aprobetxatu nun. Eta hemendik aurrea zeintzuk dira denboraldiko helburuak? Helburu nagusi bezala lehendakari eta Euskaldunan aurren ibiltzea, etxeko lasterketetan ondo ibiltzea, txukun ibiltzea eta maila ona ematea urte osoan zehar. Eta zein da urtengo ametsa? Karrera bat dira hasi nahi badezu, zein karrera hasi duzu? Egia esan ez pentsatu hortan. Gaurko ere guztia ez da, eta azkenen normalian esprina iristea, 20ko grupoa, 40ko bat. Eta behintzat nire karakteristiketa moldatzean karretan txukun hiltzea eta posible alin baten bat gehiago irabaztea, hoiz izan helburua. Gainera taldeak beti zu lehen aldik aposta du, lehenengo urtetik zu fitxatzen, minutuetatik, nola sentitzen zea Euskadi Fundazioan? Oso gustua sentitzen naiz. Nabaitzet konfiantza asko mate diatela, asko transmititu diatela, eta bain pixkanaka eman diaten konfiantza hori bueltatzea. Eta azkeneko helburu bezala eta txerrundari guztiok daukazuen ametsa behirata, profesionalitate basatzea nola ikusten aurtengo. Erakutsi duzu indarrean zaudela eta helburu hori betetzeko bai? Gai, saiatuko gara, gero hori bakit gure eskutan dagoela, baina ere bai beste profesionalen eskutan bai dago, eta hori azken hitz nagusi dira nik uste, oraindik hau besteik ez da hasi, luzia da temporada eta profesionalitatea igotzeko maila handia eman behar da.